película. Y no, Ruanier Calchi, Diabo y Diabo. ¿Qué es eso? Pasi se nos quite tu teléfono. Ley, mai me suma. Vamos a echar a nido. Una Perona klobouku, pejsku náš, co děláš, že jsi tak vesel. Inoiz baina beratzagoa da Gasteiz, gure kaleetan inoiz baino hizkuntza gehiago entzun ahal ditugulako. Aniztasun handia bizi dugu, eta aniztasun horrek aberatzago egiten gaituela, uste dugulako jarri dugu martxan anitzak egitasmoa. Hitzak eta hizkuntzak elkartzeko topaketa hauek. Decía que Vitoria-Gasteiz es cada vez más rico, porque en nuestras calles cada vez podemos escuchar más idiomas. Vivimos una gran diversidad y porque creemos que esta diversidad nos hace más ricos, hemos traído hasta aquí a Nitza. Eta hori da izuntzen ere Gasteizko dagati sustatu nahi duguna. Gasteiz hiri irekia da, Gasteiz hiri modernoa da, Gasteizen denok kalitzen gara, Gasteizen hizkuntz guztiak kalitzen dira. Eta alde horretatik ere nik proposamen bat egiko nizueke. Bakoitza dutariko bakoitza, babes dezagun gure hizkuntza, babes dezagun gure kultura, baina baita ere Gasteizen egonda eta Euskal Herrian egonda erabil dezagun gure guztion hizkuntza, euskera alegia. Euskera izan da bila hizkuntzen arteko hizkuntzu bila. Euskera izan da bila gazteiztar guztion hizkuntza. Kontuan izan da, gero bakoitzaren hizkuntza. Patuyo, brillaya la no. Patuyo, si ya ya la no. Patuyo, si ya ya la no. Patuyo, si ya ya la no. Patu fei fei patu patu kaleman buyo. Patuyo, si ya ya la no. Patu fei fei patu patu kaleman buyo. Patuyo, si ya ya la no. Soprano.